Tantak, Uraren Euskal Agentziaren podcast ofiziala. Ura da, gu gara. Naturan bainu bat hartzeko asmoz, uretako pertsonaiak izeneko atala sortu dugu Uraren Euskal Agentziaren Tantak podcast atalean. Izan ere, gure ekosistemetan bizi diren animalia eta landare espezieak ezagututa, ikasten dugu espezie horiek beren modu basatian errespetatzea dela pertsona gehiagok horietaz gozatzeko modurik onena. Gure planeta, gure etxetzat dugun lekua aldatzen ari da. Eta gu gara, pertsonak, neurri handi batean azaldura horiek eragiten ari garenak. Klima aldaketa gisa ezagutzen ditugun desordena horiek arriskuan jartzen ari dira ekosistema asko, bereziki uretakoak, eta beraz, bertan bizi diren animaliak eta landareak. Zorionez, podcast honetako protagonista diren animalia askok, Martin Arrantzalea bezalako animalia txiki batzuek artean, espezie guztiak osotasun zatiezina garela erakusten digute. Beraz, auskalo nola eta zergatik erlazionatzen garen harmonian. Fida gaitezen hortaz, uraren eta bertako pertsonaien jakinduriaz. Uraren Euskal Agentziaren Tantak podcastak uretako pertsonaiak aurkezten dizkizu. Ezagutu nola bizi diren, nola jokatzen duten, nola erlazionatzen diren, zer habitat dituzten. Uretako pertsonaiak ezagutzea, errespetatzea da. Berrikuntza sustatzen duen zientzia da biomimetika, eta aldi berean biodibertsitatea bultzatzen du, natura behatuz eta aztertuz. Joan den mendearen amaieran, Japoniako bala trena aurrerapen teknologikoaren adibide zen, bigarren mailako efektu larri bat zuen ordea. Tunel batetik ertetean egiten zuen soinu gorgarria. Eiji Nakatu ingeniariak, animalien maitale eta Japoniako hegazti basatien elkarteko kide aktiboak arazoari irtenbidea naturan bilatzea erabaki zuen, eta Martin Arrantzalean aurkitu zuen, duen morfologiagatik uretan murgiltzean ia erresistentziarik aurkitzen ez duen txorian. Horrela, konboiaren aurrealdean mokoa imitatuta, bala trenaren zarata murriztea lortu zuen, eta aldi berean, nabarmen handitu zituen abiadura eta aerodinamika. Adibide iradokitzaile horren antzera, Martin Arrantzalea hegazti biziraule tematia bihurtzen du bere izaerak. Naiz eta bere habitaten gainean gero eta presio handiagoa egiten ari den. Mehatxatutako hegaztien katalogo gorriaren arabera, mehatxatutako hegaztia da ia, eta interes berezikotzat jotzen da. Martin Arrantzalearen izen zoologikoa Alkedo Atiz da. Euskaraz, baina, luma tonalitate adina izen ditu. Urollo, Urtxori, Martin Arrantzale, Martin Txori, Sardintxo, Martineta, Urmakineta, itxura trinkoko hegazti txikia da, eta lumaje ikusgarrienetako bat du, gure faunari dagokionez. Dimorfismo sexuala mokoaren beheko aldearen tonalitatera mugatzen da. Arraren kasuan beltza da, eta emearen kasuan berriz laranja. Luma urdinak errefrakzioaren emaitza dira, hau da, argia luman deskonposatzearen emaitza, prisma batean zehar igaroko baliz bezala. Mikroskopioaren bidez ikusita, lumetako bizar bakoitzak, giza hile bat baino finagoa, itsaso tropikal baten tonuak bailiran distiratzen du. Lumaren egitura ñimiñoek sartzen den argia zuzentzen dute, eta zafiro koloreko tonuak islatzen dituzte norabide batean, eta esmeralda kolorekoak bestean. Duen edertasun izugarria zigorra ere izan da, hain zuzen ere. Garai batean, Martin Arrantzalearen lumek harribitxien zetaren eta espezien pareko balioa zuten. 3. mendeko txinatar testu batek Erromatar imperioan lor zitezkeen altxorrak aipatzen ditu, eta marfilarekin, urrearekin, kornalinarekin edo perlekin batera aipatzen ditu Martin Arrantzalearen lumak. Torpedo txiki urdin hori, arrain txiki ez elikatzen da batez ere,
baina beste presa mota batzuk harrapa ditzake. Hala nola, uretako intsektuak, anfibioak, krustazioak eta moluskuak. Arrantzale trebea izatea da bigarren ezaugarria. Harrapakinak harrapatzeko, zuzen murgiltzen da uretan, abiadura bizian, eta ziri formako mokoa duenez, zipristinik gabe sar daiteke uretan. Morfologia horrek ikusmen zehatzak eta hegalen indar muskularrak arrantzale azkar eta hutsezina bihurtzen du. Aldi berean, trampolin eta talaia diren zuhaitz adarretan pausatua, une egokiaren zain egoten da Martin arrantzalea, urpean murgildu eta 2 segundoan arrain batekin itzultzeko. Begi lausoak babesteko mintz zehar argi bati esker, doitasun osoz harrapa ditzake arrainak 1,5 metro sakoneran. Zorionez, azken aldian bitxikeria izateari utzi dio Martin arrantzaleak. Espezien egutarra da Euskadin, eta arrantza ugariko ibaiertzeko ia edozein eremutan bizi da, erreka eta intzira txikien ertzetan, ibai eta laku handietan, urtegietan, estuarioetan eta etxasertza harritsuetan besteak beste. Hegazti bakoitza bakarrik bizi da urtearen gehiengoan, eta ahalegina egiten du behar adinako arrantza eta abia egiteko leku egokia bermatuko dion lurraldea babesteko, 1,5 kilometro inguruko ibaizatia. Harrak, zein emeak bizirik irauteko behar duten lurraldea defendatzen dute. Eztabaidak abiada bizian egiten diren jazarpen eta mokadutxoekin hasten dira. Aireko borrokek ezpadute gatazka amaitzen, liskarrak hilgarriak izan daitezke. Orduan, ibai ertzean, hegaztiek beren mokoak trabatuko dituzte eta urazpian elkarondoratzen saiatuko dira. Bere ibai ertz ideala ezponda areatsuak dira. Erraza baita bertan abiak zulatzea. Noizean behin izaten diren ur goraldiek ez harrapatzeko bezain altu, eta azeriek, sugeek, eta beste animalia batzuek ez harrapatzeko bezain baxu egiten dituzte kabiak. 2 errunaldi egiten dituzte, bata apirilean eta bestea ekainean. Estaltze garaia etenaldia izaten da sexuen arteko liskarretan. Harrak hasten du jokoa. Bere lehenengo etsaiari oldartzen zaio, txistuka. Emeak konpainia onartzen badu, arrain freskoarekin lausengatzen du, mokora zuzenean emanda. 3 asteko inkubazioaren ondoren eklosionatzen dira arrautzak. Hegaztiek ilunpetan hazten dituzte kumetxoak, berraoratutakoa arrainarantzaz egindako eta mokoarekin xeatutako bola formako alfombra baten gainean. Sexuen arteko berdintasunaren adibide gisa. 2 gurasoek ardura berarekin arrantzatzen eta zaintzen dituzte kumeak. Kulturaren eta uraren arteko harremana, gure natur eta kultur ondarea, Euskadiko urbideskak, hidrotopikoak, hori guztia eta askoz gehiago, uraren tantak podcastaren hurrengo ataletan. Jarrai ezaguzu uragentzia.euskadi.eus webguneko podcast atalean.